Kristau urtearen liturgi urtearen amaiera gerturatzen ari gara. Gaurko ospakizunak erne bizitzeko deia egiten digu. Historiaren amaieran jaunarekin topo egiteko prestatuz. Gaur gainera, Eliza osoak pobreen mundu jardunaldia ospatzen du, goiberu honekin. Behartzuak beti dituzue zuen artean. Eliza osoa errukieren dinamikak murgiltzeko eta zapalduak eta baztertuak lehenesteko deia egiten zaigu. Eukaristia errukiaren jaia posgarria ospa dezagun gogotsu. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan beti zurekin. Ospakizun honen hasieran aitor dezagun beharrezkoa dugula jaunaren errukia. Jesus jauna, gu salbatzera zatozena. Erruki jauna. Jesus jauna, sakabanatuak biltzera zatozena. Kristo erruki. Jesus jauna, geure itxaropena sendotzera zatozena.
Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Jainko gure jauna, egin gaitzala zure laguntzak beti alai zeure zerbitzuan. Ondasun ororen iturri zaren horri emanak, bizitzea baita guretzat egiazko zorion betea eta iraunkorra. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Lectura de la profecía de Daniel. Por aquel tiempo se levantará Miguel, el príncipe que se ocupa de los hijos de tu pueblo. Serán tiempos difíciles, como no los ha habido desde que hubo naciones hasta ahora. Entonces se salvará tu pueblo, todos los que se encuentran inscritos en el libro. Muchos de los que duermen en el polvo de la tierra despertarán, unos para vida eterna, otros para vergüenza e ignominia perpetua. Los sabios brillarán como el fulgor del firmamento, y los que enseñaron a muchos la justicia como las estrellas, por toda la eternidad. Palabra de Dios. Jaunaren beldur den gizona, ura bai dela doatsua. Jaunaren beldur den gizona,
daiteke dardara. Hebrearrei egindako gutunetik. Apaiza eguneroari oida bere kultu zerbitzuan. Pekatua inola ere kendu ezin duten opari berberak behin eta berriz eskaintzen. Kristo ordea, pekatuengatik opari bat bakarra eskaini ondoren, Jainkoaren eskuinaldean eseri zen behin betiko. Eta orain, Jainkoak etzaiak oinaulkitzat noiz jarriko dizkion itxaroten dago. Izan ere, opari bakar baten bidez, beren betera eraman ditu Jainkoarentzat behin betiko sagaratuak direnak. Horrela bada, pekatuak barkaturik daudenean, ez dago pekatuen barkamenerako opari beharrik. Jaunak esana. Jesucristoren evangelioa San Marcosen librotik. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: en aquellos días después de la gran angustia, el sol se oscurecerá, la luna no dará su resplandor, las estrellas caerán del cielo, los astros se tambalearán. Entonces verán venir al Hijo del Hombre sobre las nubes con gran poder y gloria. Enviará a los ángeles y reunirá a sus elegidos de los cuatro vientos, desde el extremo de la tierra hasta el extremo del cielo. Aprended de esta parábola de la higuera. Cuando las ramas se ponen tiernas y brotan las yemas, deducís que el verano está cerca. Pues cuando veáis vosotros que esto sucede, sabed que Él está cerca, a la puerta. En verdad os digo que no pasará esta generación sin que todo suceda. El cielo y la tierra pasarán, pero mis palabras no pasarán. En cuanto al día y a la hora, nadie lo conoce, ni los ángeles del cielo, ni el Hijo, solo el Padre. Jaunak esana.
Zeharreko zenide maiteok, azken igandean biltzen gera geure parrokian. Ja, abendualdian sartzerako prest gaude eta geure begirada Gabonetan jartzen dira. Jesusen jaiotzan. Eta urtin zeharreko irakurgaiak normalean beti izaten dira antzekoak. Eta hontaz hitz egiten dute. Munduaren bukaeraz hitz egiten dute. Zer pasatuko ote dan? Denbora apokaliptikoa deitzen diote jakitunak. Eta gaur hortaz hitz egiten dute. Jazarpen bat bizi izan dute bai judutarrak. Lehenengo irakurgaia, bigarren Kristo jaiota gero, bigarrengo urtean idazten da. Antioko laugarrena dugu, eta Antioko honek judutarren atzetik joaten zan. Bere erlijiosotasuna judua izatea usteko eta paganismoari konbertitzeko edo paganismoa garai hartan estatuko erlijioa zen, estatuak dominatzen zuen eta estatuak kontrolatzen zuen. Eta judutarrak hori bizitzen zuten garai hartan. Horretxegatik, judutarrak Miguel aingeruari babesa eskatzen dio. Nos encontramos en estas lecturas de este domingo, las lecturas apocalípticas de lo que va a pasar al final de los tiempos. Como hemos dicho en la primera lectura, los judíos, por la mano de Antíoco IV, viven esa persecución que quiere este hombre, Antíoco, que ellos dejen el judaísmo y se vuelvan a la religión oficial, que es el paganismo. Y Jesús nos dice poco más o menos lo mismo. Los evangelios son escritos desde 65 al 100 después de Cristo y viven una persecución de los romanos. Está surgiendo una nueva religión, una religión que todavía no se llamaban los cristianos, pero los que seguían a Jesús. Y la religión oficial, los romanos estaban preocupados, que se nos va esto de control. Tenemos que acabar con todos los que siguen a Jesús. Y Jesús percibió esa persecución también, por eso en el Evangelio de hoy nos dice, sufriremos persecuciones. Y no lo dice porque lo sepa, sino que porque lo ha vivido también. Recordemos por qué fue ejecutado. Y Jesucristo hoy nos da la esperanza. La persecución nunca va a parar, pero nos da esperanza de que luego hay algo más, que viene la liberación, que luego nos encontraremos con Él y en el cual viviremos de una manera plena. Y eso es lo que hoy se nos pide, que a pesar de las persecuciones, que hoy día aquí en Europa no hay ninguna persecución comparando con... Pero sí hay incomodidades, ¿no? Pero sabemos que esas incomodidades no son nada, sabiendo el premio que luego nos espera, ¿no? Jesucristo hoy nos dice, no solo os centréis en los eventos que van a pasar, cómo va a terminar el mundo,
¿Qué es lo que tiene que pasar? Jesucristo dice, centraros en los necesitados. Y luego ya vendrá lo que tenga que venir. Y en estos necesitados, esta comunidad es la que se ha centrado especialmente la semana pasada. Quiero recordar que la semana pasada se hizo una colecta y una oración especial por los afectados de Valencia por el desastre de la Dana. Y es verdad que muchos cristianos estuvimos en misa, tanto el sábado como el domingo, pero también sé que vinieron gente del pueblo sabiendo que se iba a hacer esta colecta, ¿no? También gracias a todos vosotros y a ellos, ¿no? Gracias por vuestra generosidad, que ahí en esos necesitados está la mano de todos vosotros. Os quiero dar la cifra para que sepáis de qué estamos hablando y de la generosidad vuestra de esta parroquia de Zumaya, que es signo de recalcar y signo de estar orgullosos de lo que formamos, ¿no? La semana pasada, tanto el sábado en la misa de sábado como en la misa del domingo, en 2 liturgias, se recogieron para Valencia 3.158 euros. Junto con lo que va a dar Cáritas y junto con las aportaciones de todos los zumayarras que pueden hacer en Cucha todavía, todo eso se va a mandar a Cáritas Valencia para que se pueda ayudar de una forma pues muy pequeña. No sabemos que esa cantidad es muy grande para nosotros, pero para el desastre que hay allí no es nada, ¿no? Pero se agradece y estoy seguro que los de allí, nuestros hermanos y hermanas que están sufriendo, lo agradecerán. Por ese motivo no me queda otras palabras de agradecimiento a todos vosotros por vuestra generosidad. También somos modelos de generosidad, modelos de empatía y modelos de oración por el prójimo. Ese es nuestro camino, ¿eh? Jesucristo nos dice, estar pendientes de los necesitados. Pues ahí nos hemos encontrado también con el Señor, en esos hermanos, hermanas que están sufriendo en Valencia. Hoy celebramos también esta Eucaristía y nuestras oraciones por todas esas personas que han perdido la vida en Valencia. Nire maiteok, poz handiz bizi izan duzue zuen familian haurtxo baten jaiotza. Poz handiz zatozte orain elizara jangoikoari eskerrak ematera eta bataiaren bidez, oparitzen zaigun betiereko bizitza berria ospatzera. Hemen bildu garen guztiok posten gara momentu honetaz. Jesusengan bataiatuak direnak gehitzen direlako. Ze izen aukeratu dezue zuen aurrentzat. Erreskatzen diozue jangoikoaren elizari odeirentzat. Bataioa eskatzen dezue odeirentzat, fedean hasi beharko duzue aginduari jarraituz, jainkoa eta lagun urkoa maita izan dezan. Eta zuek, aita amabitxiok, gurasoei lagundu beharko diozu eginkizun hau betetzen. Nahi alduzue? Elizak poz handiz egiten dizue ongi etorria. Jainko algustidun betierekoa. Zure semeak mundura bidali duzun gizakiaren espiritu den Satanasen mendetik gu askatzeko eta gizona ilunpetik aterata, zeure reinuaren argi miresgarrian sartu erazteko.
Apalik eskatzen dizugu, hau jatorrizko pekatutik askatuta, zure etxean, zure aintzaren etxean egin dezazula. Eta bizi dadila honengan Espiritu Santua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Kristo salbatzailearen indarrak bete zaitzala, bere indarrez, hori adierazteko igurtzen zaitut salbamen olioz, Kristo gure jaunarengan. Errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan, Aitama eta aitama bitxiok, onera ekarri dezuen aurra, batailaren bidez, jangoikoaren maitasunagatik bizi berria izango du, urez eta Espiritu Santuaz. Leial zaitezte aurrau fedearen bideetan ezitzen, jainkozko bizi hori pekatu gutxutik garbi egon dadin, eta egunetik egunera haundituaz joan. Beraz, eginkizun horiek zuen gain hartu nahi balima dituzue, fedeak erabiltzen zaituztetela, zeuen bataioa oroiturik, uko egio zue pekatuari, eta aitor goraki Jesu Kristoren ganako sinistea. Aitor Elizaren sinistea, siniste hortan bataiatua bai dira aur guztiak. Uko egiten aldio zue Satanasi, eta haren egite guztiei, eta haren agindukeri guztiei, sinisten alduzue jainko aital guztidun zerulurren egilea? Sinisten alduzuaren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, ama Virginia gandi jaioa, nekatua, obiratua, piztu eta aitaren eskuinaldean eseriri dagoena? Sinisten alduzu Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, aragiaren piztuera eta betiko bizitza? Hauxe da gure fedea. Hauxe Elizaren sinistea, guk goraki aitortzen deguna, Jesu Kristo gure jaunarengan. Beraz, nahi dezue, odei, bataiatzea elkarrekin gorakide aitortu dugun Elizaren fedean? Nik bataiatzen zaitut, aitaren, eta semearen, eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jainko alguztiduna, Jesu Kristo gure jaunaren aitak pekatutik atera zaitu eta urez eta Espiritu Santuaz bizi berritu. Berak igurtzen zaitu salbameneko krismaz. Kristoren herrian zarturik arekin batean, apaiz, profeta eta errege izan zaitezen, betiereko biziraino. Aitamak eta aitama bitxio, zuei dagokizue argi hau zaintzea. Zuen aurra, Kristoren argiturik beti argiaren seme bezala ibili dadila. Eta sinistean iraunez, jauna datorrenean, haren bidera atera daitezen santu guztiekin zeruko etxeraino. Hartu arrezazue Kristoren argia. Eta zenide maiteok, zutiturik aitor dezagun geure fede sinismena.
Sinisten dut jainkoa ital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernotara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoa ital guztionaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biztiak eta hilak epaitzera etorreko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Eska dezaiogun jaunari, entzun ditzala geure otoitzak eta onar ditzala ongi naiz geure eskariak. Jaunak ongustiaren sortzaile denak, dei egin dezaiela gaur ere erlijiosa bizitzan jarraituko dioten gizon emakumei, eska dezaiogun jaunari. Los que dirigen las naciones y por los que tienen responsabilidades en el campo económico y social, para que pongan sus esfuerzos en la promoción de los más desfavorecidos. Roguemos al Señor. Bizitzaren emaile denak begira dezaiela errukiz goze direnei eta eman dezaiegula guztioi horiekiko arreta izateko grazia, eska dezaiogu jaunari. Los que están en el desempleo, los enfermos, los que carecen de cultura y formación, los que viven solos, los que no tienen alimentos o agua potable, los que no tienen un hogar digno, los que han tenido que emigrar, para que encuentren en nosotros comprensión, consuelo y ayuda. Roguemos al Señor. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez.
Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zuri jaun handi horri aurkezten dizugun eskaintza honek, iritsi dezaigula zu leial zerbitzatzeko grazia, eta eman dezaigula betiko zorionaren fruitua, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gura bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti erekorri. Munduan diren guztiak zeuk egiten dituzu, denboraren aldiak zeuk ezarri, gizakia berriz zeure irudiko egin duzu, eta gauza guztietan beraren esku utzi dituzu. Zuk egindako guztien nagusi izan dadin zeure izenean, eta zeure egintza miragarrietan beti zu gora zeitzan, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, guk ere, aingeru guztiekin batean goresten zaitugu pozez abesten dizugula. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu geharduek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire, oregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra, con el Papa Francisco, con nuestro Obispo Fernando y con todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Oro bat, izan gogoan jauna, eren egun mundu honetatik zuregana eraman dituzun Severiano Urteaga eta Ana Mari Trufero zeure zerbitzariak. Era berean, izan gogoan jauna, orain dela urtebete mundu honetatik zuregana eraman dituzun Agurtxa Elozua, Luis Urteaga, Andrés Ponce eta Miguel Jiménez, zeure zerbitzariak. Heriotzan zeure semearekin bat egin dutenez gero, piztuerren ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun Jose Ramon Apaiza, Antxon, Pedro, Mercedes, Álvaro, José Ignacio, Juana, María Ángeles, Agirrezabalaga zendian hildako zenide guztiek, Elosua Txapartegi zendian hildako zenide guztiek, Jesus eta Lander, Kepa, Jesus, Zubimendi Lotpetegi zendian hildako zenide guztiek, Martikorena Arrizabalaga zendian hildako zenide guztiek. Eta hildako guztiak ere harritzazu zeura aurpegaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainko aital guztidunarri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduak eta erakutsiari jarraituz, bildor gabe kanta dezagun.
Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurugunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zurenaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zurekin. Ema Josue pakea alkarri.
Egin dezagun otoitz. Sakramentuaren doain santuak harturik, apalik eskatzen dizugu jauna, zeure semeak bere oroigarri egiteko agindu zigun eukaristionek, haundi dezala gugan maitasuna, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Oharrak. Datorren igandean Kristo erregearen eguna ospatuko dugu. El próximo domingo celebraremos solemnidad de Cristo Rey. Gaurko eukaristian konturatu gehan bezala, koroa egonda, Agustin zuzendurik, Santa Cecilia eguna oroiturik, eskerrak ematen diogu korokide guztiei, bai Agustini eta baitare organistai Mari Carmeni. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta egun eder bat izan dezazuela. Bedinkapena jasotzen dugu. Jauna zurekin eta bedinkatzaitzatela jangoiko alguzti dunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean.